Panagi, Zangaris, Estabrou, Pounas, Tolba eta Nikolic. Hoixe dira 11 gizon. Aurreko partiduaz konparatuz, Tolba eta Nikolic gaur zelaian dira, Gogic eta Zamburic falta dira. Bi eta utzeko emaitzari buelta ematen aleginduko dira zurigorriak, zelai erdira doa epailea Roger Filippi, Luxemburgoko epailea da gaurko hau, Txipren jokatutako partiduan Bulgariarra izan genuen, Adanas Utzunov hain zuzen, eta epaile honek Liejako estandarren aurka aurre denporaldian Atletikei jokatutako partidua zuzendu zuen. Hor ikusi duzuen, sortzi zenbakidun hori Estabrou da. Horzera Inigo Larraintzar datorren igandean ligan ezin izango du jokatu. Larun batean Martin Abarretek erabiltzeko txartel gorriaren ondorioz, baina Europako partiduan bai. Antoni Lacabez, zuen irudietan, Jabo Iruretak partidua hasi baino egindako adierazpenetan argi utzi du gaur Egaletako atzelariek garrantzia handia izango dutela erasoari begira eta Egaletatik sartuz erdiraketa onak egitea nahi duen. Partidua hastera doa, zortzirak izan arte zaidago epailea, baina laizter emango dio hasia. Hasierako sakea txipretarrek egingo dute. Erlojuari begiratu, zelai erdirantz doa epailea, eta orantxe bertan eman du baloia jokoan jartzeko agindua. Baloia Kastanasek urrundu da aurrean. Josu Urrutia da baloiaren bila. Gurutatu dena Inigo Larraintzar, baloia kanpora. Alboko sakea, Anortoziseko entzat. Jaralambusek egingo du alboko sakea. Tolba, Jaralambusek aurrerantz, Larraintzarrek moztu, eta baloiarik kanpora joaten utzi dio Maggi Tolba egipziarra. Lakabejen faltarik ez du epaileak ikusi hor, guri baiet iruditu zaigu, baina gu bezain ongi edo hobeto kokatuta zegoen Filippi jaun. Lakabe, Josu Urrutia. Josu Urrutiarekin burrukan Tolba. Andrinua, Lakabe jiman dio. Honek zelai erdia gurutzatu du. Inigo Larraintzar, bestaldean Larrazabal baloi eske. Berari doakio. Pasea Zigandarentzat. Zigandak ondo kontrolatu du baloia. Baloia garbi kendu diote naiz eta bera lurrera joan, publikoa protestaka, baina ez du uste faltarik egon den. Ez garbi kendu dio. Epaia ematen du usten dula jokatzen, ez du nahi zer jakitea sarrerakin, baloia dijoazten sarrera horiekin. Eta hori hona da Atletikentzat, ez? Beak ipini behar du ritmoa, eta ematen du epaia ere kuola ikustea nahi dula eta utziko dula jokatzen. Kontrason orain txipretarrak, erdirak eta Jaralambusena izan da, ez oso ona, baina Tolbari iritsi zaio baloia, eta azkenean kanpora bota duena Inigo Larraintza. Alboko sakea txipretarrek egingo dute. Jaralambus, jokoz kanpo gelditu da Tolba egipziarra, eta azkar atera dute zurigorriek. Ezin dute denporarik galdu Iruretaren mutilek.
Josu Urrutia. Julen Guerrero. Guerrero ondo gainditu du Pounas. Zigandak egalerantz, Goikotxeari. Goikotxeak aurrerantz. Pase Alkizaren zata, Alkiza asmo ona zuen, baina oso zurri bilida Kastanaz. Eta pase amaterakoan utz egin du orain Inigo Larraintzarre. Zurigorriak urduri izan bar daude. Eta hasierako minutu hauetan golen bat sartzea beharrezkoa izango lukete pixka bat lasaitzeko, paseak hobeto neurtzeko. Eta partidu hasi denetik Pedro Mari lehendabiziko aldiz, zutitu da Jabo Iruretan, hain zuzen ere, Aitor Larrazabali, askoz ere zabalago, han egalean jokatzeko, esaten. Jokaldi polita egin du hor Bitxol Alkizak, baina pasean zeini eman dion jakite ez da erreza, horri inguruan, baloia bota duen inguruan ez baizegoen ino. Tuko Ziganda eskerraldetik. Baloia kornerrera bota du Andreu. Esan behar da, Atletiken aldaketa bat dagoela, bere jokoa ikusi eta beste partiduetan, ez? Bitor Alkiza ez daula, egaletan bandan, ez? Erdian jokatzen nahi dela, Zigandan pixkat atzetik nahi dela jokatzen, aldaketa bat dago, hor, berak realean hola jokatzen zuen inguru hortan. Andrinoaren buruka da, errematea. Zigandak egin du buelta osoa emanez, baina Panayoto atezainak oso ondo erantzun dio. Lakabe jek badaezpadan atzeran. Aurreneko aukera izan dute Zurigorrie. Zigandaren errematea 3. minutuan. Eta publikoa Atletik jotake animatzen ari da. Jaralambuz, Ziganda berarekin burrukan. Jaralambuzek aurrerantz bota du, Goikotxearen aurpegian jo du baloiak, beraz alboko sakea, anortzazizekoek egin beharko dute. Ondo ari da Atletik, nintzen dut pazientziakin, baloia mobituz, burua hotza dute, momentuz nik uste dut nahiko ondo ari eta lasaia dira gaina. Nik uste behar indarran fedea badutela eta erakutsiko dute, partida joan bezala. Lehenko aukera auki dute eta horrean beruta bizkor, aukera horiek aprobetxatu. Larrazabalen barnekaldia, eskerrerantz Alkizarentza. Alkizari ez diote pasatzen utzi, Larrazabal iritsi zaio baloia honen erdiak eta buruz oso ondo atera dute Txipretarre baloia inguru hortatik. Eta azkenen Andrinoa izan da, zelai erdi inguruan kanpora bota duen. Baloia tol bat dauka. Tolbari Bitxol Alkizak kendu dio. Baina alboko sakea egin beharko dute berriro Zurigorriek, irudienez, Txipretarrek gaizki egin dutela. Lakabe. Goikotxeak ondo gainditu du Jaralambuz. Hortxe doa Nafarra. Baloia Garitanoren paseak Zigandarentzat, Bitxol Alkizak eskuinez gaizki jaurti du, Kastanaz. Alkiza baloiaren bila, kanpora bota duena, Panayotu izan da. Orain, Larrazabal eta Alkiza ez dira elkarrekin ondo moldatu. Horrelako jokaldietan urduritasuna nabaria da. 6 minutu bete dira oraindik utzea markagailua. Publikoa etengame animatzen ari da eta orain arte Atletikek golaukera bat izan du behintzat. Baina Zigandaren jaurtiketari erantzun paregabea eman dio Panayotu atezaina. Zaharrera oso itxusia eta txartel horia gutxienez jokaldi horretan ikon ezagun, bai, txartel horia berela jakingo du zeinentzaten. Zangari zentzata. Zarrera gogorra eta itxuzia izan da, belota jokatzeko posibilitaterik ez zaukan. Eskatabeko hori iten dute ez, behaiek badakite teknikoki oso baula diala, ez diala iristen Atletiken maila, baina hori dute, gelditu baloia, opelzea partidua, behaiek berrezipini atzekaldean, eta horri iten dute lana, han ikusi izan bere partiduan danak horratzen zartuta gelditzen dira zugodik izazteko. Ziganda.
Baloia Urrutiari lagadio. Honek Lakabejentzat. Lakabejen jaurtiketa, erdiraketa, ez terreza jakitea hor. Zein zen bere asmoa, azkenean ez bata ez beste egin, eta jende artera joan da baloia. Ikusten dut hor gauza gehiago egin behar diela, ez behaiek zai daude, egaletatik joten dianien, behaiek prest daude baloi horiek ateratzeko, ez? Hor banan-banako jokaldia egin behar dira, baten aurka jun behar da, eta jokaldi horietan irabazle atea behar da, orduan ingo dute aukera. Panayotusek egin du ateko sakea, baloia ezin izan du Antrinoak ikutu Josu Urrutia bai, Lakabejek ostikoz indartu aurrerantz, Bitxor Alkizak Dotore kontrolatu du, gero Panayotusek falta egin dio, Biankak lurrean jarrita egin du sarrera, eta Andros Panayotusen falta adirazi du Filipi jauna. Lakabe, Goikotxea. Goikotxea erdirantzoa. Falta. Tolbak, zango trabatu du orain Goikotxea. Hortze duzue, Tolbak, egipziarra. Talde honek duen jokalari internazionaletariko bat. Eta Andros Panayotu jokalariak Alkizari egindako sarrera ere berriz ikusi ahal izan duzu. Goikotxeak ipiniko du baloia jokoan. Jokaldi hauetan nik usten dut baloiak gora bota berrian beste gauzatze prestatu behar dira. Erdiaia jende altua dute hor, eta oso zaila da hor aukerarik egitea. Nik usten dut behian jokatu bertutela baloia. Horrela da Juan Larrañaga eta horixe bera zen Atletiken asmoa. Eta hortarako agindu hori emateko, hain zuzen ere zutitu da Jabo Irureta Atletikek erasoan jarraitzen duene. Goikotxearen erdiraketa, kornerrera joan da, Estabrouren bizkarrean baloiak jo ondoren. Presioa ondo egiten ari dira. Oin, egin behar dutena da faltak eta korner dituenean, bigarren baloi horren bila joan, ez? Ateak egiten baloi horren bila, hor inguruan ipini behar dute eta baloi hori Atletiken hankata etorri behar du. Goikotxea, baloia kornerrera berriro. Bitxor Alkizak aterako du, hortxe doa itxizamarra Goikotxea pasatzen utzi, eta atezainak bikain harrapatu du. Zerbait egiti da gizon hau, Txipreko atezain titularra. Lehen partidoaren bere maila erakutsi zuen, hainbat jokalditan eta gaur orain artekoetan ondo bidea. Bitor, etortzen da baloian bila, ez? Hor ikusten da, pixkat aldatu indutela Atleti bere joko beste egunetan ikusi eta Bitor etortzen da gehiago baloi bila, zuloa gehiago irikitzeko, ez? Hor atzean markaketa bat erresa ez izateko eta hor ikusten dut puskatu lekela partidua, hor Bitor da Guerreroen artean lan handia ingo dute eta pina handia ere. Larrazabaletako baloia bere hanketan. Garitano Katzerantz, Antrinuari. Antrinuak Lakabejentzat. Lakabeje baloia Lapikorantz, hortxe doa. Zigandak ezin errematatu. Baloia buruz atera dute inguru hortatik. Txipretarrek. Berriro Alkizak bere ganatu du. Eta hor bere jaurtiketa oso gora joan da. Oso zaila zen jaurtikan ondo jaurtitzea gaina nola egin duen jaurtiketa hori, ez? Gauzak gehiago bilatu behar dira. Baloian kantan da honean, azkar jokatu behar du baloia, ez eman demora atzelariak bere lekoan ipintzeko, ez? Eta alde batetik beste azkar moditu baloia. Nik uste hor da hola Atletikin behar dut jokoa. Zangariz baloiaren jabe. Kanpora boto du. Larrazabalek, Kenar Antrinuari eman dio. Honek, Inigo Larraintzarri. Hortxe da Josu Urrutia. Lakabe. Lakabe Goikotxeari. Eta Goikotxeak baloi hori kontrolatu digestu izan. Irrizte egin eta lurrera hori baita. Arboko sakea.
Jaralambuzek egingo du. Tolbak ikutu. Alkizari eman dio nahi gabe. Ander Garitano. Garitano Guerrerorentzat. Guerreroren jaurtik eta gora. Eta Andreas Muskalis entrenatzailearen agindu zehatza da hori, hain zuzen ere Atletikek baloia harrapatzen duen bakoitzean, Julen Guerreroren gainan beti egoten da hor Andros Panayotu, kapitaina, Nortes taldeko kapitaina hain zuzen ere, oraingo honetan Bizpahiru metro utzi dizkio Portugaleteko jokalariari eta ikusi duzue Julen Guerreroren jaurtiketa. Ander Garitano ikutu du buruz. Urrundu egin dute Txipretarrek, Astana sekain zuzen, Inigo Larraintzar, Valentziaren gandik. Baloia jaso ondoren, Larrazabal, Larrazabalek Larraintzarri, Goikoetxea, Andrinua, ez dute leku handirik, Zurigorri gaur antioateko, Andrinuak Zigandari emandako pasea eta bultzaka da. Eman dio Estabrouk Zigandari. Gauza zaila daude, behaiek ondo itxita daude, markaketako gogorrak egiten ari dira, Guerreroan gainean, oain Guerrero gainean zeon Panayotu hori aldatu egin dut Goikon gainean ipini du, markaketa gogorra egiten buruz-buruzkoak, baina pazientzia auki behar da, eta jendea ez daiela urdurik ipini, hori da garrantzitsuena, eta zaletuak segin behar dute animatzen taldea. Falta jaurtiketetan ligan Atletikeko gondo bilera denboraldi honetan, gaur ere izango dute horren premia. Josu Urrutiak egalerantz, Lakabejen erdiraketa, hor buruz nagusi dira txipretarrak. Baloia Kuko Zigandak harrapatu du eskerraldean, Larrazabali Lagadio, honek Inigo Larraintzarri, gauzak ez dituzte batere garbi Zurigorriek erasoari ekiterakoan, Ander Garitano, Garitanoren erdiraketa eskuineko hankaz eta baloia kornerra. Goikoetxeak atera du kornerra. Motzean Lakabejentza. Honen erdiraketa berriro kornerrera bota dute txipretarrek. Oraingoan Tolba izan da bere hanka ipini duena. Eta itxura baten orain luze aterako du Goikoetxe. Hortxe doa. Hor ez dago errematatzeko inor. Garitano, Andrinua. Eta Kontrerasoan txipretarra, baina bikain guruztatu da. Inigo Larraintzar, Ander Garitano orain. Hortxe da Deriotarra, Bitxor Alkiza Guerrerorekin jokatu du. Honen pase sakona Goikoetxearen zat ez da iritsiko. Pase ona izan da, ja, dira beste gauza batzuk egiten. Hori da, egaletak izartu behar da. Nik usten dut hor da, arrisko egiteko modua Atletik gaurko egunean erdian oso itxita daude. Ez zaio bate inporta Atletik edukitzea pelota hor erdian izten dira momentuan, lasai ematen du daudela. Eta hor da, holako gauzak Guerreron pase hori osona da. Nik usten dut gehi jodula baloia, baina, nik usten dut behaiek oin momentu honetan beste gauza bat ikusi dutela eta urduri gehiago egongo direla. Josu Urrutiak Zelaiarrian falta egin du. Gaizki atera dute falta Anorzozizekoek. Julen Guerreroren pase sakona Goikoetxearen zat. Goikoetxea erori egin da are hartzean. Ez du faltarik adierazi epaileak. Egia esan ez zaigu iruditzen egon denik ere. Jaralambuz Andrinuarekin. Andrinuak bere atezainari eman dio. Eta honek zuzenean kanpora. Ez dakit Pedro Marenik hemen ez daukat errepikapenik ikusteko modurik, baina iruditu zait aurretik Andres Panayotuk behar bada bultza egin duela aurrelari nafarra. Ez dakit hortik zuek zer esango duzuen errepikapenak ikusita gero. Andros Panayotu eta Goikoetxearen arteko lehia izan da hor, baina azkenean beste atzelari bat gurutzatu da eta berak ikutu du baloia. Lehia hortan bi ajondira ekarri bultza egiten, baina gero baloia atea duena oso ondo atea du. Uste ez dela faltarik egon. Atletikek hor ikusti du Kontrerasoan badakila jokatzen, pase luzea egin behar ditu, azkar jokatu behar du, baloia mobitu egin behar du.
Azkar ez du nahi izan bururik gabe, ez? Pazientziakin, baina azkar morituz baloia, pase gutxikin, hankan gutxitan, demora gutxitan eukita jokalari bakoitzak. Larrazabal, Garitano. Garitanoren pasea, Guerrerorentzat, Guerrero area barruan, jaurtiketa eta gola! Gola sartu du Julen Guerrero 17. minutuan. Oso gol dotorea eta zaila benetan. Atezainak ez dituzte baloia ikusteko modurik izan duenik. Ez, nik uste ez dula ikusi. Hor ikusi dugu Garitano eskea izala bat-emate inguratzeko, ez? Eta Guerrero oso movimento nahi du, bizkarra hartu dio bere atzelariari, bere markatzaileari, eta oso pase ona. Gero Guerrerok bere kalitatea erakutsi du, ez? Gelditu baloia eta barrura sartu du. Hori egin behar da. Nik uste hor ikusi dela, Atletik pazientzia balin badu eta lasai, burua lasai balin badu, aukerak egongo dirala. Ikusi dugu, lehenengo minutan golik ez dula egin, baina hala ere lasai jokatu dula taldeak, eta torri dela lehenengo gola. Nik uste dut, hola auki behar dela, burua hotz eta bihotza bero. Hortzi duzue. Jaurtik eta hori, Andreuren hankabitartetik joan da, baloia pixka bat ikutu ere egin du Andreuk bere hankaz, eta horregatik ezin izan du atezainak gelditu. Orain atzeko zake egin beharko dute zurigorriek, baina lehenago Pena Rantrinuari txipretar aurrelariak falta egin dio, nahiz eta epaileak eserrez adirazi. Airean zegoela, desorrekatu egin du Atletikeko atzelaria. Bat eta huts, kanporaketa bideratu du Atletikek. Alkizaren erdiraketa, Goikotxea ez da iritsiko nahiz eta alegin egin. Justu nikutu du baloia, baina ez kontrolatzeko nahikoa. Andrinoak ikutu du buruz. Baloia Garitano entzat. Alkiza burrukan. Ez dago faltarik. Tolba. Inigo Larraintzarrek bitan pentsatu gabe indartu bota du baloia, ondoko marratik irten da, beraz, ateko zake egin beharko du, Nikos Panayotu atezain internazional. Hor ondo Inigo Larraintzarrez, baloi hori jotzeakoan, erakutsi du atzean ziur egon berdala, ez gauza gondo eginez, burua bate galdu gabe eta konzentrazio galdu gabe, eta gaina baloia bestaldean donean, ekipo osoa presioa hobeto egingo du. Andrinoak ikutu du buruz. Egaletik alegin guztiak egin ditu hor Panayik baloia hartzeko, baina kanpoan zegoen bera iritsi denerako. Zelaia oraindi dezente samar dago, baina jokatzen minutu askotxo daramatzatenean, gero eta lokatz gehiago azalduko da, eta txipretarrak hortara ez daude ohituta. Ander Garitano. Pasea, Zigandaren zatarea barruan, Zigandaren jaurtiketa, atezainaren erantzun bikaina. Ondo mugitu da Ziganda, baina jaurtiketa erdingurura iten zaio, eta horregaitik urrundu dute txipretarra. Dena den, Panayotu atezaina orain arte oso ondo ari da. Bai, oso ondo ari da, baloi honak atea ditu. Ja, Atletik hirugarren aukera izan da, eta bi geldiketa oso onak egin ditu, ez? Baina Atletik ikusten dugu ondo. Lasai jokatzen ari da, buruakin ari da. Eta oso zaila izaten da, gol hauetan buruakin jokatzea, ez? Eta nik uste ondo da bilala. Gauzak ondo egiten ari dela, euki dela beste aukera bat, eta hor dago lakoska, ez? Aukera horiek sartu behar izaten direla. Alkizak oso azkar atera du falta. Garitanok lakabeji eman dio. Goikotxea Egaleti sartzeko aukera, bultzakada eman dio bere markatzaileak. Panayoturen ustez ez da faltarik izan, baina falta nabarmena izan da, naiz eta txipretarrak protestatu. Hemen dago jokoa, ez? Goiko bilatu behar du, baloi guztietan bera bilatu behar. Beren... Hortxe doa falta jaurtik eta hor txipretar jokalarri bat lurrera hori da, Panayotu bera hain zuzen. Epaileak ez dirudi erasoan egindako falta dira zidunik, alboko sakea baizik. Ander Garitano, Garitanoren jokaldia oso zaila, lau bat txipretar baizituen bertan, gain-gainean. Larrazabal.
Eta orain Nikolitzek emandako pasea zurigorriek moztu dute, berriro erasoan. Publikoa zoratzen dago eta publikoa etengabe euren jokalariak animatzen ari da. Goikoetxea, Panaioturentzat txartela izango da. Panaioturentzat txartela. Bai, txartela hirugarren falta, bigarrena segidan egin du, falta egiten ari da Goikori, eta Goikoren jokoa ondo dago. Egalean baloi hartzen duen aurrekoaren bila joan behar du, hortik etorrik arrisku guztiak. Eta bueno, hori da gehiago, honen bila joan behar du goin, txartela badu, egin behar dana da, bigarrengo txartela ateatzen dio, Goikoren lana oso importantea da gaur. Bueno, Pedro Mari ikusi duzuen nola hurbildutan, Andoni Lakabe Jabo Iruetarekin hitz egiteko hain zuzen ere lehen zutoinan. Eta bigarren gola! Gutza ondia egin du hor, atezainak eta zurigorriek bigarren gola sartu dut, ez dakit. Atzelariren batek bere atean ez ote duen sartu, edo atezainaren bizkarrean jo duen baloiak, edo zinkasutan orain arte Panaiotu oso ondo ibili den arren, orain utz egin du bere irteeran, eta bigarrena sartu dute zurigorria. Bai, utz nabaria egin du atezainak, baina ikusiko dugu ez nik ez dakit ze pasatu da hor bultzakada bate onda, baina utz nabaria. Atezainari, atzelariari jo dio eta... Atzelari batek buruz ikutu du behintzat, hortxe duzu, hortxe. Eta gero erretxasean, ez dakit Julen Guerreroren bizkarrera joan den, atezainaren bizkarrera edo zeinek sartu duen. Hortxe duzu. Ez dugu jakingo, atearen atzean ez badago kamararik, baina edozi modutan, bi eta utzeko markagailuan da, eta horixe da garrantzitsuena. Bai, atletikek gauzak ondo egiten, esaten eginean bezala gauzak ondo egiten nahi dira, eta hor ikusi dugu, hor sartzen dien baloia atezainara, ona dela porteria espia, baina ateatzen danean, hortan jona ez. Hor ikusi dugu atzelariak oso konfiatuta jondela porteroa joko zulakoan, eta gero behaiek sartu dute bere atean. Hori da aprobetxatu behar da, hori da konsekutxe guztia gauzak ondo egiten nahi dialako atletiz. Bita huts, futbolzalerik itxaropentzuenak ere, 24. minuturako emaitza hau firmatu egingo zuen partidu hasi baino da. Kanporak eta berrinduta dago, zailena egin dute zurigorriek, eta aipagarria da oraindik anortosiz taldekoak ez direla zelai erditik ia pasatu ere egin. Ez da pasatu eta gaina ez da pasatuko ere, presio hori segitzen badu. Oin kontu zibili behar dana batiz batetik agatzean, datzean burua ez du galdu behar. Beti atzelariak horra behar dute. Beroa da hori momentuan partidua. Alkizak jaurti egin dezake, Guerrero, bi jokalari jarri zaizkio parean, eta azkenean baloia kornerrerako bidea hartu du Zangarizen gorputzean jo ondoren. Garitano, eskerreko hanka zerdiratu du. Ziganda baino lehenago iritsi da atzelaria baloia hortik urruntzeko. Bitxol Alkiza, erdiraketa bebetik, baloia harrapatu duena Estabro izan da. Hortxe da Magic Tolba, eta Hixiarrak darama baloia aurreran. Hortxe da Kontrerasoa, baina Inigo Larraintzarrek ondo moztu du pasea. Bestela, Nikolitzen gana zijoan baloia. Beste horremeste egin du Panaiotuk. Haralambusek aurrean joateko asmoa zuen, Lakabejek ez dio utzi, alboko sakea zurigorrientzak, Goikoetxea. Goikoetxearen jokaldia, jaurtiketa ez da ona izan, baina Julen Guerrerok harrapatu du berriro baloia zurigorrientzat, orain Bitxor Alkizaren jaurtiketa jende arte. Euskal taldeak lasaitu behar du, ikusi du markagailua bere alde daola, bi sartu ditulaia, gauzak berdindu indutela segituan, baina lasaitu egin behar du pixka bat, berez erritmoa hartu, bere erritmoa ipini, eta berez aukerak etorriko dira, pixkat urduri dago partiduan jokalariak, jendeak gehiegi dago partiduan sartuta, berotuta dago partiduat oin da, momentua buruakin jokatzeko partidua. Julen Guerreroren pase sakona Goikoetxearentzat. Panaiotuk huts egin du hor, baina Goikoetxearen erdiraketa ere ustela izan da. Eta urrundu duena Zangariz. Hortxe da Kastanaz. Kastanasi, Garitano kendu dio baloia. Gero, Larrazabal burrukan eta Loiuko jokalariaren falta adierazi epaile.
Kastanasek berak ipiniko du baloia jokoan. Eta palkoan, Arrate presidentea, Jose Alberto Pradera, Bilboko alkatea, Javier Zuriarrain eta Abarreta. Inigo Larraintzarrek atera du baloia buruz area hartzetik. Ander Garitan hori eman dio. Deriotarra indartu eta bizkorbo aurrera. Atzekalde bizarrera egin diote. Oztopatuta irten da jokaldi horretatik. Ander Garitano, baina baloia Goikotxearen ganaino iritsi da. Honek begiratu, baloia erdira. Bitxor Alkizak kornerra lortu du gure ustez. Baina epailean iritziz ez. Bitxorre beak ez du ezer esan, igual etzan kornea izango. Baina horre Goiko gerdiraketa hori egin beharrian, berez bere atzelariaren, bere markatzailearen bila joan behar zuen, ez? Behaiek 6 atzelari zauden hor. Hortze duzuek, Kastanas ez da iritsi, Alkiza bai, Kastanasen gorputzera joan da, eta gero, Bilor Alkizaren oinetakoaren punta-puntara joan da baloia, eta horregaitik ez da kornerra izan. Beraz, epaileak asmatu egin. Larraintzak. Ziganda. Josu Urrutia. Lakabe jentzat. Lakabe erdirantoa. Pasea ustela. Baloia harrapatzeko esku erabili du Ander Garitano, gaina epailearen iritziz nahi gabe izan omen da. Jaralambuz. Urrundu duen Andreu. Andrinua Jaralambuzekin burrukan, Jaralambuze baloia atzerantz, eta kanpora irten da Andreu jo duenerako. Oso askar atera dute zurigorriek. Julen Guerrero, pase sakona Zigandarentzat, Zigandarea barruan, ez dako laguntzeko inor. Hala ere, baloia ezin izan diote kendu horrengoz. Josu Urrutiari laga dio. Hortxe da Lakabe. Lakabeji egindako sarrera. Min hartu du Andoni Lakabejek. Eta larria izan daiteke Pedro Mari. Min keinu handiak egiten ari da. Andoni Lakabej, berehala atera da Atletiken masailalaria eta ikusi egin behar. Zenolako ondorioak izan dituen sarrera horrek. Sarrera egin diona Pounas da. Hortze duzu, benetan itxusia. Baloia joan dela ematen du, baina Andoni Lakabejen hanka aurretik eraman du. Bai, bera, nik uste baloin bila joan dela, baina Lakabeje sartuta zuela, eta gaina bere plantxa guztiakin, tako guztiakin sartu zaio ez, hori gaina arrezkutxo da, tako guztiakin hola junezkio miniteko sarrera da, Eta pada ezpada, Javier Uretak okerrez banago Gonzalo Suanzez jarri du berotze ariketak egiten. Horrela da bai, Gonzalo Suanzez dago beroketak egiten, Andoni Lakabejek min hartu du, eta behar bada golpea jaso duen lekuan bertan baino gehiago belaunean izan dezake, mina. Bai ala ematen du, bera gaina belaunetikan mina belaunean zaukela esaten zuen, ez? Horrek behian jota askotan movimentuak goian izaten da. Eta nizten dut zarrera gogorra izan dela. Batiz bat takoak aurretik zitulako. Baina oso zaila izango da kanpo ateatzea zergatik. Partidua beroa dago, nahiko du hor barruan egotea. Eta nik uste dut berrize aterako dela. Ez balima da... Ba ez da aterako. Ez balima da gauza graberik. Ez da aterako, oraintxe bertan adirazi du Javier Uretak bere aldaketa egingo duela. Eta aldageletara jo beharko du Andoni Lakabejek eta bere ordez González Suanzez zelairatuko da seguruen. Orain Julen Guerrerori egin diote tokiz eta denporaz kanpoko sarrera. Edo, berak izan du zaintiratua. Bai, ematen da autore inguru hortan zerbait pasatu zaiola, ez? Eta nik uste dut arazo handio izango dula honek, zergatik Guerrerolak berak mina daukala esateko eta movimento hortan zerbait pasatu zaion seinalea da. Bai. Hasi dien zarraren ondorioz kejatzen zela, baina ez. Berak egindako keinu adierazgarria izan da eta badirudi zainteratua izan duela Ingle inguruan. Goikotxeari egindako falta orain eta Atletik bi jokalari gutxiagoz dago momentu honetan. Andoni Lakabe jarraitzeko gogoz egongo da, pizka bat ezagutu ezkero hori ondo dakigu, baina ez dakit jarraitzeko modurik izango duen nahita ere. Eta Ricardo Mendiguren ere berotzarik eta egiten. Goikotxeak atera du falta, BB-tik,
Berriro berari bueltatu zaio baloia, Andrinua. Larraintzarren pasea Zigandarentzat, are inguruan ez dauka inor laguntzeko Zigandak, atzerantz. Alkizari, hortxe da Ander Garitano, jaurti egin dezake, ez, pasea Zigandarentzat area barrura, hortxe da Koko Ziganda, ez dauka hortik irtetzeko lekurik, txipretarrak ez dira baloia urruntzeko gauza izan, eta azkenean Zigandak berak bota du kanpoan. Goin Atletike buruakin pixka jogatu beharko du, zelaian jende gutxikin dago, pelota mobitu lasai, eta batiz bat atzean ziurre hon, ez? Jendea pixkat atzeo, ekarri zergatik, Lakabe falta du hor, eta nik uste goiko pixkat atzea otorri behar dula, joko Lakabe jenlekoa pixkat tapatzeko, ez? Momentu saila da momentu hau atletintzako, baina nik uste badu kalitatea eta burua hortikan aurre ateratzeko, ez? Alkizari baloia kendu egin diote, Kontrerasoan txipretarrak, pase luzea Nikolitxentzat, baina Inigo Larraintzar maizutasunez gurutzatu da. Baloia Goikotxea dauka. Josu Urrutia, berriro Goikotxea. Orain Lakabegen tokia hartu du minutu hauetan Goikotxea, gogoratu Atletik bi jokalari gutxiagoz dagoela. Julen Guerrero eta Lakabeg min hartuta daude oraindik zelaitik kanpo, Lakabeg oraintxe bertan. Zelaiatu da. Benda bat jarri diote Pedro Mari hor, eskuin belaun horren gainean, eta ea partiduan jarraitzeko moduan izaten dugun Andoni Lakabe. Ikusten proba bezala egingo dula, ez? Aber, ikutzen ditu baloi horiek. Ez. Mina egiten dio, eh? Mina egiten dio, ez dauka jarraitzerik. Andoni Lakabe. Baloia jo duenean, berehala eskua belaunera eraman du, eta laizter egin beharko du. Jau Iruretak, aldaketa bat gutxien. Gonzal Suanzez zelairatuko du Jau Iruretak. Beraz argi dago, Goikotxe atzera pasatuko duela. Eta Suanzezek eskuin alde hortati jokatuko duela. Ziur asko. Kornerra, bien bitarten Atletiken alde. Baloiak langan jo du. Eta Kastanasek kanpora bota. Aldaketa hori nik eta hori izango dela, ez? Goiko pixka atzerago ipiniko du. Rekorrido gehiagokin, metro gehiagokin, baina bere lana ondo burutzeko. Eta gero Suanzez bakoian jokatuko du, Zigandaren inguruan, o bestela Goikoren inguruan. Nik uste aldaketa nahiko ona dela, zergatik Goiko lan hori betetzeko moduko jokalaria da. Guerrero behintzat zelaian da. Hagore ematen du Kilikolo, gaina zelaia hola dagoela, ondik eta saiago Guerrerontzat partidu honetan, ez? Autorean zerbait iderri balin badio, beretzako oso partidu zaila izango da, Bustia dago, Biguna. Baloia, Kuko Zigandak ezin izan dio, Josu Urrutiari eman. Eta Julen Guerrero ere aldaketa eskatzen. Bitxor Alkiza. Baloia erdiratzeko asmoz, hortxe doa. Baina Julen Guerrero ezin du jarraitu. Ezin du jarraitu eta aldaketa eskatzen ari. Badugu Andoni Lakabegek duen lesioaren berri hain zuzen ere Golosti jaunarekin, doktorarekin izan gara, momentu batez hitz egiten, dirudienez barneko ligamentoa, hor du arazoa, ez dakigu hautsita duen ala ez, baina larria izan daiteke. Beraz, Lakabeg aste batzuetan gutxienez baja izango da, eta ligamentoa hautsita izan ezkero, hilabete batzuetan ere behar bada bai. Julen Guerrerorena zaintiratua dela ematen du, ez dago jarraitzeko moduan. Berak eskatzen du aldaketa. Nik usten dut presio handia dela garaipen bategatik, ez? Bi jokalari galtzea eta gaina bat Julen Guerrero izan da, nik usten dut jendea ez dala bate guztua erondo. Larrazabali egindako falta orain, eta arazoa zera da, oso bizkor gertatu direla lesio hauek, gero beste zerbait gertatu ezkero, zurigorriek arazoak izango dituztela. Bai, hori pentsatu behar da, nik uste hori aldaketa minutu batean egiten direla, o segidan, eta gero zerbait pasatu ezkeo lesio bat, edo zerbait pasatu ezkeo, gauzak asko nahaztuko ligela, gaina gauza zailak ipiniko dirala, ez? Baina Atletik momentuetan ondo ikusten dut. Ricardo Mendiguren zelairatuko du Jau Iruretak Julen Guerreroren ordez. Txipretarren jokaldia, baina Goikotxea oso ondo, baloia bularrez bereganatu du, Tolbaren jokaldia eserezean utziz, hortxe da Suanzez. Suanzez
Jaralambusekin burrukan. Andrinuak Inigo Larraintzarri eman dio. Julen Guerrero errenka dago zelaian, ez da mugitzeko gauza ere. Baina aldaketa egiteko hastia behar dute zurigorriek. Alkiza jokalari bat gainditu du, baloia Larrazabal eman dio. Larrazabalek garitan hori. Josu Urrutia. Goikoetxeak jokaldi egin nahi, hor ez du lortu, baina bigarrenean bai harrapatu du baloia. Eta orain Suantzes eta Josu Urrutia ez dira elkarrekin ondo moldatu. Jaralambuz, pasea erdirantz, Tolba, Nikolicek bestaldean, jokalari txipretar bat bakar ditu, bera jaurtitzea erabaki du, eta Juanjo Valentziak ondo harrapatu du baloia. Ertiketa ona egin du, gaina movimento ona eginez, erakutsi du horre jokalari nahiko ona dela, bera badakila zer egin baloia hankadu denean, ez? Baina nik uste dut atleti momentotan ondo dagoela, buruakin jokatu behar duela. Oin lasaiago ibili behar du, ritmo apalagoan, lasaiagoan, baloia euki, eta pixka bat berrize itxura hartu eta konfiantza hartu berriro ere, eta ez pentsatu falta ideala eta falta dela Guerrero ez pentsatu. Behaiek eta behar dute partidu aurrean. Andrinuak ondo ikusi du, Bitxor Alkiza eskarralde hortan. Larrazabalek emandako pasea. Kanpora bota du Panagik, eta halakoren baten epailea ohartu da Atletikek bigarren aldaketa egin nahi zuen. Mendiguren, 29. minutuan, Guerreroren hori. Nik uste haber ze aldaketa ontaldean, Mendigurerek Guerreroen lana egiten duen, ez? Nik uste ez dula zer aldatuko, utziko dula hola taldea jokatzen, eta aldaketa eta joaten dian zerbait konpontzeko badagoen, ez? Nik uste ez dula ikutuko taldea. Mendiguren aurrelari moduan jarri da. Alkizak bakarrean egin nahi zuen jokaldia, ez diote utzi. Kastanasek oto baitu baloia kanpora. Hortxe da Mendiguren, area ertzean. Berriro Larrazabal emana izan dio, ez du bere helburua lortu. Larrazabal, falta oso itxusia, Kastanasek egindako. Hauek hankak oso gor sartzen dute, zailo inporta hori inguruan faltak eukitzea. Behaiek ematen du oso konfiantza handia dutela, goitik etortzen din baloi hauek ateratzeko, ez naiz eta lehengo falta erdiraketa batetik etorri gola. Baina zailo bat inporta faltak egitea horre. Bitxor Alkiza falta ateratzeko prest. Andrinua Ziganda, Suantzes eta Mendiguren area barruan. Hortxe da Alkizaren erdiraketa, Andrinuak buruz kanpora. Behar bada goregitik etorri zaio Andrinuari, erremate hori ondo egiteko. Bai, erdiraketa ona zen gaina baloia oso ondo ikututa zetorren, baina uste goragi. Nik usten dut hor erakutsi dula bai batak eta bestea bai egitela zer egin, da noa bota baloiak, lehenko zutoinera joan dia baloiaren bila. Panagi. Ander Garitanoren zarrera gainditu du. Bigarrenean ere bai. Oso ondo Mendiguren. Mendigurenen pasea Suantzes entzata. Suantzes Jaralambuz dauka parean. Ondo gainditu du Jaralambuz. Suantzesen erdiraketa atezainaren eskuta. Ondo dago, jokaldia ondo dago, berak goiko kendu egin behar du. Bere bila joan, gaina erdiraketa nahiko ona izan da hor, beti joan behar du lehenengo zutoinera bat ematek, ez? Hola, ausarta eta oso ondo Suantzes. Eta Josu Urrutia ere errenka dabil. Hauxe bakarri faltako du orain Atletikek. Josu Urrutia lesionatzea. Ardantza lehendakaria hortzi duzu, palkoan, ikusleen artean.
Zigandari falta egin arren, Nafarrak jarraitu egiten du, hortxe doa baloia lapikorantz, atezaina irten da eta Alkiza baino lehenago harrapatu du baloia. Atezaina baino ikusi dugu, oso ondo baloia hartu du, eta baite Bitor Alkiza ere baloi horren bila joan behar du. Atezaina lehen ikusi du gutza egin dula, eta bueno, igual etorriko da beste gutz bat, eta aprobetxatu lehike. Josu Urrutia. Urrutiaren pasea Zigandarentzat. Asko mugitzen ari da aurrekalde hortan Ziganda. Eskuinetik, eskerretik, toki guztitatik azaltzen ari da. Kornerra lortu du. Baloiak Andreuren gorputzean jo ondoren, ondoko marratik kanporako bidea hartu baitu. Ziganda movimentua mina asko egiten ari atzelariari, ez da geldik egoten, mobitu behar dute, ezin dute Ziganda inguruan hartu, metro batzuekin dabil, eta berra aprobetxatzen duten da, ate ondoan pase bat zartzen dioten gola egiteko moduko. Hortxe da korner jartik eta errematea Zigandarena izan da berriro. Ikusi dugu berdirak eta hori leheniko zuten dira izan dela, ez? Atezainatik bizkata atera, atzelari jende hortatik atera bizkata leheniko zuten dira bota eta leheniko zuten dira joan, ez? Bizkate ja aldatu dute gauzak. Behian jokatu behar dute, ikusi dute goitik nahiko ona direla, eta beste gauza batzu ikusi behar dira, faiatzen duten, nik usten dut aukera egiteko momentua lortzen dituzten. Garitano Mendiguren eman dio, honek Josu Urrutiari. Josu Urrutia Mendiguren ikusi du area inguruan, hortxe da Mendiguren, baloia ondo kontrolatuz, ez dauka leku askorik eta azkenean berari joan zaio baloia kanpo. Baloia ez du bere lekuan ipini. Nikos Panayotu atezainak eta epaileak hori ezin daitekela egin esan dio. Gaizki atera du, baina ez du ondo kontrolatu Suantzesek, bestela golaukera paregabea izango zuten Zurigorri. Bai, ondo hartu balin mazun, bera bakarrikan joango zan, gaina Ziganda ondoan zuela, ez? Hor, nik usten dut bizi ibili behar dela, ez? Atezaina ikusten da, ezin dula ondo atea zelaitik, nabaritzen da zelaia guztiakin ez da biltzela ondo eta astunakin, eta hori aprobetxatu behar da. Andrinuak ikutu du buruz. Eta falta egin dio Suantzesek Kounasi. Jaralambusek ipiniko du baloia jokoan. Indartu atera du. Larrazabalek ezin buruz ikutu. Alkizak eman behar izan dio baloia buruz bere atezainari. Atzetik etorriko. Garitano. Iñigo Larraintza. Larrazabal. Alkiza. Kastanaz berarekin. Baloia kanpora irten da. Kastanazek ikutu ondoren. Albotik aterako dute Bilbotar. Hortxe da Alkiza. Kornerra Atletikentzat. Berrogeita 6. minutu iritsi gara. 9. kornerra jaurtiko dute Zurigorriek. Betik Andrinuak hankaz ikutu, baina beste gozondirik ez, eta azkenean bigarrenez egindako errematea berak bota du kanpora. Atletiken kapitaina. Beraz, ateko sakea, eta Leicester emango du amaitutat lehen zati hau. Roger Filippi epaile. Usten dut, ondo torriko zeola Atleti liga gelditzea partidu oin, jun aldageletara jun, berezek gauzak ondo itzegin, bereze ipini taldea ondo, eta arriskuak hartu gabe, lasa-lasai jokatu, gero ez etorriko dien aukera horiek aprobetxatu. Garitano kegalerantz, Alkizaren erdiraketa, ondo atera du baloia areatik. Stavrouk, Garitanok bere ganatu dola ere, Alkiza, Larrazabalek eskuin aldera, Goikoetxearen pasea Mendiguren entzatarea barruan, Mendigurenek ikutu baloia berak bota du kanpora.
eta ez berarekin zegoen Andros Panayotu. Amaitu da lehen zatia, 57 minutu eta 13 segunduko iraupena izan du. Lehen zati honek 2-0. Athletic nagusi, Guerrero lehenengo gola sartu duena, bigarrena ez dakigu zein eman, baina edozein kasutan Athletic bi sartu ditu eta hori da garrantzitsuena. Pedro Mari, Jenar Andreinua daukagu gurekin, bueno, Pedro, Jenar bita huts eta ja, bueno, kanporak eta bidera uta orain bigarren zatia jokatzeko. Bai, bueno, resultado ona da, baina ondino apur bat falta da. Horre lezino biakaz apur bat apurtu egin dugu gure ritmoa eta baina oin bigarren zatien atzea hasi bigara lehengo moduan, okazioak eta eurrea joaten pasetan nada eurek atzean ondo sartu dauz eta ez da erreza. Bale, eskerrik asko eta zer gertatzen den bigarren zatia. Andreinoaren hitzak entzun ondoren, jokaldirik onenak ikusi ahal izango ditugu. Hortxe duzue, zigandak izandako aurreneko aukera, bere jaurtiketari Nikos Panayotu atezainak erantzun oso ona eman dio. Orain, Julen Guerrero eta hortxe da lehenengo gola. Andreuren hankabitartetik sartu du baloia Julen Guerrero eta atezainak ikutu egin duen arren ezin kanpora bota. Hortxe duzu, gainera, atzelariaren hankan ere ikutu du baloiak. Beraz, lehenengo gola hortxe lortu du Athleticek eta garaipena lortzeko bidea ireki dute zuri-gorri. Bigarrena hortxe, jokaldi nahasi horretan, Goikoetxeak ipini du baloia jokoan, atzelari batek jo du buruz, eta Julen Guerreroren bizkarrak edo atezainaren gorputzak bidatik batek sartu dute baloia barrura. Ez dut Kastanas dela buruaz baloia ikutu duena eta gero zaila da jakitea zeinen gorputzean joten duen, behar bada Julen Guerreroren bizkarrean edo atezainaren, berdin da. Kasua Athletic entzat bigarren gola izan dela da eta hori da garrantzitsuena. Baina handi lasterrera Athleticeko bi jokalari lesionatu dira. Lakabe eta Julen Guerrero. Biek hartu behar izan dute aldakletarako bidea. Txipretarrek lehen zatian sortutako arrisku bakarra Nikolicek hortxe egin duen jaurtiketan. Juanjo Balue. Eta laizter izango dira berriro jokalariak zelaian bigarren zatiari hasiera emateko prest. Orantxe bertan zelairatzen ari dira Norto Sustaldeko jokalariak zer hori. Bai, eta egin bitartean Joanan Goikoetxea aldageletako atean norbaitekin hitz egiten. Zuantzesekin egin zuzen. Eskuineko egal horretan biek egin beharko dute lan eta behar bada bakoitzak zer egin behar duen eta non kokatu behar duen hitz egiten egongo dira elkarrekin. Bai, nik ustean de baietz, eta gero gainea aldakeletan nik ustean dut hitz egin zutela asko partidua nola dagoen, ez? Partidua puskatuta geldiu da bi lesioiegatikan, eta berriz jendea ipini behar du bere lekuan, aldaketa bat edo bestea omeru alima da jakin nola jokatu behar du, eta oso konzentrazio handiakin ate behar dela. Piskat lesioiekin dute taldea puskatu, eta konzentrazio handiakin da lanen egin behar da. Eta batiz bat atzean oso ziur egon behar da, eta konzentrazio handiakin jokatu, eta baloi guztiak egin behar dute ondo jokatu eta lasai. Nik usten dut ez dela arriskurik hartu behar horratzean, da aukerarik ez dela eman behar aurreko taldea. Haze, Uri Zaparrada botatzen ari den momentu honetan Samamesen. Anorthosis taldekoak zelaian dira, oraindik Athletikekoak ez, eta ez zait iruditzen, baina Txemi aldaketarik egin du Muskaliz entrenatzaileak. Ba ez dugu inor berrerik ikusi duguna da Axiotiz berotzariketak egiten atxeen aldian, baina ez dakigu oraintxe zelairatuko duen, o behar bat da pixkate aurrerako. Oraintxe zelairatzen Athleticeko jokalariak, eta ea Javi Ureta azaltzen zaigun, elkarrizketatzeko modurik izaten dugun, hain zuzen ere UEFA-ren araudia bete egin behar dugu, eta UEFA-ren araudi horren arabera bakarrik entrenatzailea elkarrizketatzeko aukera dugu, bigarren zatiaren hasieran, eta partidua amaitu eta gero Lisboako Sportingek lehendabiziko gola lortu duenean, Pedro Maria zer nolako txaloak Portugaldarren gol horrentzat. Harrituta nengoen zergaitik ote zen, bapatean hemen ezer gertatu gabe eta partidu hasi baino lehen egundoko txaloak eta oiuak entzun ditugulako, eta Real Madridi Sportingek sartutako gola ospatzeko izan omen da. Besteen
Porrotak posten du bapaino gehiago, baina bakoitzaren kontua tira horiek, eta guk hemen gertatzen dana kontatu behar dizuegu. Eta kontua, Pedro Mari, bigarren zati hasi da, baina oraindik Jabo Irureta eta ez da Patxi Urriko bere laguntzaile ere, ez bat ez besta oraindik ez dira zelairatu. Aholkuak ondo emanda eukiko dituzte zergatik, ez balima inguratu inor, eta partidu hasita, igual keskatuta ongo dira barruan ze pasatzen den Guerreroekin da Lakasekin. Nik uste dut arrazoia euria dela, hain zuzen ere egundoko euriz zaparra da botatu momentu betean, eta Guardasol ere hartu du Jabo Iruretak. Oraintxe bertan, ordoaz, Jabo Irureta eta Patxi Urripodas. Mendiguren pasea garitan, Suantzesentzat, Suantzes area barruan, eta penaltia, egon da hor gure ustez naiz eta epaileak ez errez adierazi. Hori penalti nabarmena iruditu zaigu gure. Bai, ala ematen du atzetik sartuta etorria atzelaria, baina nik uste atzelaria berak ikutu duela baloia, Hori errepikapenean ikusiko dugu, niretzako atzelariak ikutu du baloia, oain atzetik handa sarrera. Ikur dezagun, ez, atzelariak ikutu du eta epaileak asmatu egin duela iruditu zen. Bai, atzelaria ondo sartu zaio, nik usten dut, Suantzez zai ondela, pixka eta berra atzelaria segitu zuen, da azkenean aurre hartu dio. Arrazoia du epaileak, bapatean ikusita jokaldiak kontrako ematen zuen, baina ez da penaltirik egon. Hor aukera horiek bukatu in behar dira, baloia eukidunean jaurtiketa bat egiteko egin behar da jaurtiketa hori, arriskua orduan sortzen da, pixkat itxaron ezkeo pasatu dena, atzetik entortzen da, eta kendu ditune baloia, hor bukatu in behar da azkar. Larrazabalek indartzu aurrerantz, Nikolic. Barkatu, Pounas, urreratu gai zaio. Garitano, Pounas. Falta eskatzen, gelditu da Pounas. Errenkari ibili da, baina faltarik ez duela dirazi. Ikusi duenean, bere hasi da saltoka, beraz ez zuen mina hundirik. Ander Garitano. Josu Urrutiak ere lehen zatia min hartu du eta belaunean benda handi jarri diote. Goikoetxea, ez da baloia irten, jaurtik eta kanpora. Hortik, antzerako jokaldietan golen bat sartu du inoiz Goikoetxeak, baina hori oso zaila zen. Bai, oso zaila, gaina hortikan ez dauka atera botatzekan. Gaina jendea zion zai zabalduta, Aukera pila bat zen, beste bati emateko pasea. Ander Garitano, ezin izan du bera nahi bezala baloia ikutu. Larrazabalek bai, Inigo Larraintzarentzat. Honek bestaldean ikusi du Goikoetxea. Hor kontrolatu du Nafarra. Josu Urrutia. Mendigurenek Garitan hori. Hortxe da Bitxor Alkiza. Kastanaz ezin gainditu. Alboko sakea. Larrazabalek Alkizari eman dio baloia. Alkizari garbi kendu dio Kastanazek oraingoan. Eta Larrazabalen falta Panagiri heldu egin baitio eta lurrera bot. Ematen du behaiek pixkat aurrera horten diala, presioak gora egiten dute. Lehen esan duguna, bitu galtzen ari dira beste gol batekin kanpoan daude eta nahi dute zerbait lerroa pixkat aurreatuta daude. Atletik aprobetxatu behar du, atletik kontraerazoa jokatu behar du, eta behar aprobetxatzen du. Alkiza, Kastanaz, beti da bere inguruan, eta baloia berriro ere txipretarrak kanpora boten. Hortxe da Mendiguren, baloia atzerantz, Andrinuari. Andrinuak Suantzesi eman dio. Suantzesi Jaralambusek kendu. Suantzesek berak, harrapatu du berriro baloia. Irtetzerakoan arazo handia dituzte txipretarrek. Josu Urrutia, bikain, eta atzetik egindako sarre horretan txartela. Bai, txartela, merezitakoa gaina txartela. Eta bigarrena dela iruditzen zait, bigarrena da kanpora. Lehenengo zatian jardu guzaten horren bila joan behar zutela. Lehenengo zatian atea jo txartel bat, eta gaina oso beroa da hau, behian joten dira, etzaio bat inporta falterik egitea eta hemen ikusi dugu. Oso falta tonto egin du, jakin eta txartel bat eukita.
Beraz, jokalari bat gutxiagoz gelditu da talde txipretarra. Panaioturi bitxarte latera dizkio, eta nik uste ondo merezitakoak izan direla biak ere. Bai, merezitakoak. Oain dago hemen Atletik asmatu behar duen jokatzen. Lasai, baino baloia askar mobituz ez emateko denbora txipriotarari atzean jokatzeko, ez? Baina oso konzentratuta batiz bat atzean. Goikotxearen jokaldia, beste sa... Niretzako txartela atatzeko modukoa da. Pounasek egindako. Pounasek bigarren gola sartu zuen. Larnakan jokatutako partidua. Orain, hor inguruan dauden futbolzale batzuk zerbait botatzen ari dira estadioa, horrekin ezer ez dute lortzen. Eta UEFAren diru zigorra seguro izango da Atletikekoentzat. Hori ere txartela ateratzeko falta da. Bai, txartela ateratzeko da. Baloia ezin jokatu eta berak junda falta egitea. Hau egiten dutena, area ingurura etortzi urbiltzen direnean Atletikoa baloia kontrolatuta falta egiten dute askar. Eta hor, epaiak ez balino ikusi olako garbi, Marrazaina dago aurrean. Marrazainak esan behar dio nolako falta izan du. Goikotxea berak ipiniko du baloia jokoan. Atzerantz, Josu Urrutiak utzi Ander Garitan hori, orain jaurtiketa kanpora. Ander Garitan ustekabean harrapatu du jokaldi horrek. Urrutia zegoen hor, baina Urrutiak ematen du ezin dula errenka dabil, bere hanka hori usten den mina dula, lehengo sarrera horrek mina handiago emango dio, eta ematen du bizka errenka dagoela. Pase sakon orain Tolbarentzat, ez du guzti iritsiko denik, ez. Andrinuak oztopatu du, eta Tolba egipziarra ez da heldu. Gorostidi doktorarekin hitz egiteko momentu bat izan dugu, eta Andoni Lakabek eta Julen Guerreroren lesioi buruz hitz egin behar, hain zuzen ere, Andoni Lakabeki bihar goizez egingo zaio aproba, ea zer duen belaun horretan, baina printzipioz Gorostidi doktoreak aipatu digunez, badirudi belauneko alboko ligamentu hori hautsita duela, baina erabat hautsita duen ala ez, bihar erabakiko da. Eta Julen Guerrero hori buruz, adutorean zaintiratu bat izan duela Pedro. Julen Guerreroena garbizamar ikusteko moduko lesioa izan da. Eta Lakabejena ere belaunean min hartu duela, tapatean iruditu zaigu. Zuan Cesarea barruan. Ez dauka leku askorik, Goikotxeari ondo lagadio baloia, Goikotxearen erdiraketa, buruz Andreuk ikutu du, orain Jaralambuse kontrolatu hankaz, hortxe da Jaralambus Zuantzezekin burrukan, aurrerantz bota du, baina bere taldekideen Tolbak irrizt egin du, Ander Garitano, ez dauka desmarkatuta inor, Larrazabal iman behar izan dio, Larrazabalek bestaldean ondo ikusi du Goikotxea, eta honek baloia lapikoan jarri dezake, hortxe doa, baina gaizki, kurpila handia emana izan dio, eta baloi hori ezegoen ez harrapatzerik ez errematatzerik. Ez erdiraketa kaskarra egin du, hor kalitatea behar du, Goiko badu kalitatea hori erdiraketako hieko beto egiteko, hor sortu behar arriskoa, eta irikita jokatu behar dut. Hemen ikusi du Garitano baloia zeukanean, Larrazabal bere onduan ez, irikin behar du gehiago. Larrazabal lobitu alkizak marraren onduan jokatu behar dute, behaien atzegelari hori, irikitziko dena eta zuloak aurkitziko gero. Nikolitzen kontrola, Josu Urrutiak kendu dio baloia garbi-garbi, hortxe da Ander Garitano, Andrinua, Goikotxeari eman dio pasea, Zuantzez ere bere inguruan dauka Nafarrak, ezpadan Josu Urrutiari eman dio, Lekeitiarra ez dago oso ondo, belauna minduta du, baina Atletikek ez dauka aldaketa gehiago egiterik eta zerbait egin beharra dute. Orain Mendiguren izan da buruz errematatu duena, baloia kanpora Goitu. Hamar minutu beteko dira hemendik lasterrera bigaren zati honetan, 2-0 Atletik nagusi, kanporak eta berdinduta dago. Baina oraindik gehiago egin behar dute zurigorriek Europan jarraitzeko. Estabrou. Baloia Kastanasek dauka.
Larrazabal, Alkiza, oso ondo Kastanaz gaindituz. Alkiza erdiratu egin dezake, egaleraino sartu da. Estabruk moztu du pasea, eta baloia Zangarizek harrapatu du. Hortxe da Tolba. Tolbaren pasea, ez da ona izan, Ander Garitano berarekin. Falta, bultzaka da. Eman diote Ander Garitano hori. Dena prozetatzen dute txipetarra. Bai, dena, eta goinda gehiago, ez behi gelditzea nahi dute partidua. Ez dute nahi baloia kontrolota deletik jokatzea, hor inguru aiatzen dian dana falta. Eta oinin behar dutena da, behian jokatu, behian. Beste gauza batzuk asmatu, ez gora bota, ez balimado bakarrik baten bat, eta erdirak eta ona ez balimada. Askoze aukera gehiago behian jokatuta. Tolba ez egon hor behar den lekuan, baina epaileak jaurtitzeko agindu eman du, Josu Urrutia doa baloiaren bila, pasea atzerantz, Goikotxeari, euria botala, Goikotxearen barnekaldia, jaurti egin dezake, baina oso ondo gurutzatu da Estabrou eta baloia kanpora. Oso jokaldi ona egin du, baina askotan hor bigarrengo zutoina behitu behar da, ez? Baloi hori Goiko badu kalitatea hori bigarrengo zutoina ateatzeko eta jendean dago esai. Beste dana juten dira baloia iztera lehenengo zutoina da. Larrazabal, Nikolitzen sarrera gainditu du. Mendiguren eman dio. Mendigurenek bera bakarrik egin nahi dena. Eta hori oso zaila da eta gainera zelaia ez dago horrelako gauzak egiteko moduan. Zigandari etorri zaio baloia ustekabean. Hortxe da Zigandaren erdiraketa. Baloia burruz urrundu dute baina ez ondo. Txipretarrek, Mendiguren erdiraketa orain. Saltza ondizamarra arean. Ino resta errematatzeko gauza izan. Inigo Larraintzar, Zurigorria jotake. Are inguruan da 1 euro baloia. Baina ez da hirugarren gola oraindik iritsi. Publikoa oiuka. Alkiza bizikletaren egin nahi du. Eta azkenean zango trabatu duena Zangariz izan da. Dena epailaren kontra dugu momentu honetan, dena protesta, dena ikusten dugu dena epaileak ezkiten ditula, baina sarrerak hor ikusten dira, dena ostika izaten dira. Bigarren gogola inguru hortatik etorri da beste atean, ez? Aber, aukera berdina. Hortxe da Larrazabalen jaurtiketa, ezin inok buruz errematatu, Goikotxearen ganaino iritsi da baloia. Goikotxearen erdiraketa berriro ere ustela. Gaur ez dakit, oinetakoak oker jantzi dituen, eskubikoa eskerrean da eskerreko eskubian ala ze gertatu zaion, baina azkenengo bi erdiraketa benetan txarrak izan dira. Eta lehengo txistuak, Txemin inauen lekutik ez dut ikusten markagailu elektronikoa, baina Real Madriden golarentzat izango ziren, ez da? Horrela da bai, Real Madridek berdin egin du Lisboako Sportingen kontrako partidu hori, Michael Laudrupek lortu den zuten ere merengeen gola. Beraz, Real Madrid kanporaketan aurreti dago, Zurigorriak oraindik berdinketa besterik ez dute lortu. Falta Zigandari Estabruk egin diona. Dana falta, dana baloia gelditu, partidua gelditu, behaiek hori nahi dute, eta Atletik beste gauza bat asmatu dut, behian jokatu, are ingurura urbildu, ez? Hor, Garitan hor ikusten dugu ondo. Garitan horren erdirak eta ez da ona izan, gainera goitik, gizon hauek ondo dabiltza, jaurtik eta Larraintzarrena izan da, eta Panaiotu zur eta seguru bidea. Bai, berrize ondo, Larraintzarrek ondo, zergatik, bueno, horre paseak ez dago egiteko hor barrura, jaurtik eta gaina honek jaurtik eta gogorra du, eta ona, ez? Hor ikusi dugu, eta atezeinare berrize bere maila hor ateazpean erakutsi du. Korner jaurtik eta oso itxia, eta kanpotik joan omen da. Goikotxeak baloi guztiei gurpila ematen saiatzen da, eta gaur gehienetan erdiraketak gaizki atera zaizki. Bai, gaina hola gurpil hori eman da alde hortatik oso zaila da ondo ateratzea, ez? Beti kanpoako gurpilak egin juten delako, eta beti kanpoako bidean juten delako baloia. Eta, bueno, badirudi bere lehendabiziko aldaketa egingo duela, Andras Muskaliz, Anortos estalde kontrarantzaileak gain zuzen ere, Dimitris Axiotisek ja kendu du bere gainetik txandala, eta bere izango da, zelairatuko duen gizona. Ikusi egin behar, noren ordez. Goikotxeak harrapatu du baloia. Inigo Larraintzarrek ez du ondo urrundu. Jaurtik eta egiterakoan Nikolic ez da bizkorri bili bestela Zurigorriek hor arazoa izan zezaketen.
Eta Mendigurenek nola edo ala atzerantz baloia atera du. Suantzesen jokaldia, ez da faltarik izan, Bitxor Alkizari iritsi zaio baloia, hortxe da Bitxor Alkiza, erdian Ander Garitano, baina eman duen pasea, inor ez dio ulertu. Ez, Garitano bazitorren atzea jaurtiketa bat egiteko, baina nik uste Bitorrek pasea ona zen, baina oso saia zen ere iriztea Garitano, ez? Asko zerrezago zen berari hanka amatea. Goikotxea, eskuinaldetik badu barnekaldi egiteko tokia, Estabro ondo gainditu du, hortxe da baloia lapikorantz, baina berriro ere, gaizki. Berriro ere kanpora, asko zoretu du Kurpilaman berrian, hankakin ondo joko balu, ez? Hanka gainakin jo eta ondo atera, pizkat zabalduta atera. Pizkat berriro ere konfiantza hartzeko, ez? Orain arte egin dituen erdirak eta guztia dena kanpora joantzizko. Dena den, Goikotxea ez dirudi puntuan dagoenik, munduko txapelketan izan ondoren nekatuta dagoela ematen du. Bai, ala ematen du, naiz eta gaur lan nona egiten ari, ez? Bera horratzean dago, bera iritsi da gehiena baloiakin hankatan ara ingurura. Gaur nik usten dut gogoa tikean ez dakiz zergatik, baina lan gehiago egiten ari da eta ematen du hobeto dagoela. Antrinua buruz, jaun eta jabe. Mendigurenek ikutu du, Garitanok orain. Badu leku aurrerantz joateko, Zigandaren zapasea, Estabrok urrundu du ingur hortatik baloia, Nikolic. Kontrarasoan, Josu Urrutiarekin burrukan, Nikolic, bestaldean Tolba dauka. Tolba oso ondo ikusi du. Nikolicek, Tolbaren jaurtiketa, kanpora. Ia inork ez zuen uste hori egingo zuenik. Ez, erdiraketa bat daitea ematen zuzi joala eta barrura jodu, ez? Oso saila da hortikan gola baina, bueno, beha konfiantza handiakin jodu. Momentuetan atletik egin behar duena da, pazientzia eukite baloia mobitu eta batiz bat atzean ondo jokatu, baloia galdu gabe eta konzentrazio handiakin, ez? Atzeak emango dio igual partidua garaipena izatea, ez? Zergatik aurrean aukera eukiko dituzten, nik usten dek golak egin dituztela. Suantzez, kornerra dirazi du. Marrazainak, nik uste, ez duela arrazoirik, nahiz eta Atletiken kontrako izan. Bai, ez du arrazoirik, azkenean Suantzezi jodi baloia. Baina ikusten dugu berriro ere protesta egitera joan dira, eta epaileak utzi egiten dula, ez? Hemengoa epailean alderantziz, honek utzi egiten du. Goikotxearen korner jautik eta oraingo hobea. Nahiz eta inork ezin errematatu. Baloia berriro kornerrera, eta lehengo toki beretik atera beharko du Goikotxea. Nik uste dut behian jokatu behar duela. Bat ematek bere ingurura hurbildu, zergatik horre baloia nik uste dut erreza ateatzen dutela. Erremate egin duena Ziganda izan da, indartzu bai, gorputz eta harima jokaldian jarriz, baina gora. Bai, eta berriro lehenengo zutenean, ez? Orain arte remate egin dituen guztietan, lehenengo zutenean izan dira, hor egiten da horrezkoa. Bueno, momentu batetik bestera egingo du bere lehendabizi galdaketa Anorthosis taldeak hain zuzen ere jokoan jarriko du Andreas Muskaliz, entrenatzaileak Dimitris Axiotiz, eta okerrez bagaude Panagiren ordez zelairatuko da gizona. Oso ondo Goikotxea. Josu Urrutia. Zabaldu egin behar dute jokoa. Garitanok Larrazabali. Larrazabalen erdiraketa. Eta kornerrera bota du baloia Andreu. Bestela hortxe zegoen Ziganda berriro ere burua sartzeko prest. Bai, eta hau izan da erdiraketa oso ona, ez? Baloia ondo junda, ondo ikututa gainera ere, eta behartzun lekora. Horrik erakutsi dute atzelaria, buruz nahiko ondo jaten duela. Zemagarren kornerra da joanan? Bigarrengo satian laugarrena. Aldaketa eskatzen ari dira Anorthosis taldekoak. Eta oraintxe ohartu da epailea. Panagi badoa. Eta zelairatu dena Axiotiz jokalari internazionala. Kornerra atera dute zurigorriek, saltza handia area barruan. Baloia Josu Urrutiaren gana iritsi da. Josu Urrutiak ez dakiz zer egin. Goikotxeari laga dio. Erdiraketa ez da Goikotxearen izan Zuantzezena baizik. Ustela, Goikotxea hortxe da. Atzekaldean behintzat, bere lana oso ondo betetzen ari da Nafarra. Larrazabal, Larraintzarora. Garitano. Mendiguren pasea Zigandaren jaurtiketa, oso ondo jarri dio gorputza Estabrok, Mendiguren, erori eginda, ez da penaltirik izan epailaren iritziz,
Estabro eta Mendiguren bie joan dira baloiaren bila, eta txipretarrak askoz indar handiagoa eta gorput sendoagoa du. Aukera berriro Zuri-gorrik izan dezakete, Ander Garitano. Eskuin alderantz. Eskerrarekin erdiratu behar du Garitanok, eskubiaz ez da usartzen, eta hor, golaukera ona izan zitekeena eserezean gelditu da. Baina gero baloia kontrolatuta irtetzerakoan, gaizki dabiltza, eta orain txartel horia Zangarizentza bigarrena da, eta kanpora. Sarrera ere oso itxusia izan da, oraingo araudia jarraituz, gorria zuzenean ateratzeko modukoa behar bada, baina lehenengo txartela izan da, nik ez dakit, honelako sarrerak egiten nola usartzen diren txipretarrak. Ezke hor behi garrizko hori da, ez? Sarrera hau ez da iritsi, nik ez dakit iritsi den ere Alkizari jotzera, baina sarrera gogorra izan da, baloia pasatuta gero izan dalako, ez? Behoiek hor joko hori egiten dute, ez? Hori lehenko jokaldia da, eta ez dut uste penalti dagoenik. Ez, hor garbi ateatzen du baloia. Ba, esaten ginen hau garrizko hortan sartzen dira, ez? Ez duten nahi ba ingurua etortzerikan baloia kontrolatu eta faltak egiten dituz, eta faltak egiteko nola, ez dira nitzen fizikoki, ba, faltak oso nabarmenak egiten dituzte. Inigo Larraintzarrek jaurti dezake, ez dago Julen Guerrero, gainera baloia non dagoen ikusita, Inigo Larraintzarrek indartu azinduko du seguru asko, Ortxedoa, eta atezainak oso ondo erantzun dio. Oain eta gehiago zabaldu behar du zelai atletikek, ez? Behai bi gutxiagoekin, zabaldu zelai osoa. Marrak inguruetan jokatu behar dute bi galekoak, ez? Zulo gehiago eukitzeko. Eta pazientziakin jokatu. Zergatik hauek, naiz bi gutxiagoekin egon, denak atzean sartuta geldituko dira. Hor Inigo Larraintzarrek egin duena, ez da bat ere ona izan, baloia buruz atezeinari emateko aukera zuen, eta hankaz eman dio. Dena den Zuri-gorrik ondo atera dute baloia inguru hortatik, Alkizaren pasea Mendiguren entzat, gero atzekaldetik ostikada eman diote, Mendigurenen erdiraketa, eta Goikoetxeak zetorkio moduan jodu baloia, baina bigarren tribunera bota. Bai, hor Alkizan jokaldia oso ona, eta gero epaia ikusi duze falta indion Alkizari. Eta bueno, ez da usartuz beste txartel bat ateatzea, baina bueno, falta bali eta olako falta bat txartela da. Eta gero ikusi du Alkizare buelta eman du bere bila joan dela eta epaileak hor zegoen esan dio lasai egoteko. Eta referentzi gisa Pedro Maria aipatu egin behar, Atletikek Betisen kontra jokatu zuen Norriaoka, zuzen ere hirugarren jardunaldian, gogoratu bederatzi jokalari, geratu zela Betis taldea, baina bueno, noski, ez da gaurko partidua, partidu harrekin aldentzerik. Goikoetxea, pasea atzerant Josu Urrutiarentzat, Ander Garitano. Garitanok Larrazabali eman dio. Honek Alkiza dauka laguntzeko prest. Eskerraldetik Ortxedoa Donostiarra, kornerra. Beste bat, Atletiken alde. Kastanazen gorputzean jo du baloia. Bitxo Alkizak aterako du kornerra. Motzean, Larrazabalekin jokatuz. Ortxedo Larrazabalen erdiraketa. Eta jokoz kanpo gelditu dira Zuri-gorriak. Marrazaina bintza bandera jaso du. Bueno, zerbait asmatu dute, behian jokatu, beste gauza baten, defensa bizkate ireki. Hola jokatu dute eta beti izaten dugu eta esaten egira partidu osoan, ez? Pazientzia eta burua ondo eta konzentratuta. Etorriko da aukera bat gola egiteko eta gol hori zartu egin behar da, baina bestela horren berda lasai ondo kokatuta zelaian eta atzean batiz bat konzentrazio handiarekin jokatu. Hori behatzikin daude, baina bueno, erdiraketa batean, opase luze batean etorrelik arrisku bat. Goikoetxearen pasea Zuantzezentza, Zuantzez ez da iritsiko. Indartzuegi, luzegi eman dio. Goikoetxeak gogo handiz ari da, baina sarritan bere kemen hori ondo neurtu dago. Aldatu egin behar ditu Alkiza eta ez dakizenekin nahi zidan, Mendigurenekin edo igual aldatuko ditu. Alkiza eta Mendiguren hori da. Alkiza erdirago eta Mendiguren ezkerraldean. Bai, aldatuko ditu bizkate Alkizak ematen du nahiko gustora dabilela, baloi asko eskatzen ari da, gaina ondo jokatzen ari da, eta hor erdian baloi gehiago jokatzeko eta pasen bat Zigandaren zako sartzen dion.
Larrazabal egutze egin du orain, pase ematerakoan. 25 minutu bete dira, 2 eta huts, lehen zatiko emaitza berbera. Kanporak eta berdinduta dago, baina horrekin ez da nahikoa. Naiz eta ez gutxi izan. Josu Urrutia, atzetik etorri eta baloia ondo kendu dio Pounasek. Goikoetxeak hor egin duena benetan gauza doktorea. Suantzez orain, bikain gainditu du Suantzezek, bere markatzailea, erdiraketa, eta Zigandaren utza ez ulertzeko modukoa. Ez dago barkatzeko lako jokaldiak. Nik usten dute hor nabaritzen da pixkat atletik falta zaiona bukaera, ez? Eta bueno, Ziganda badaki zer egin duen, baina nik uste beste ikutze bali madu ez dula barkatuko. Hor olako erdireketa bat, hor ipini baloia barrura sartzeko eta hori ez sartzea mina handia egiten du. Zigandak egundoko utza egin du. Arratxe txarrean dago jokalari hau. Orain arte jokatutako 5 partiduetan, UEFA-ko atartean sartuta, ez baitu golik lortu. Eta normalean, badakigu, golak egiten trebea dela. Baina, edozein aurrelari gertatzen zaio, ratxa txarrean. Izan ezkero, aukerarik errezenak ere, utz egiten dituela. Goikoetxea. Goikoetxearen pasea Mendiguren entzat. Honen asmo ona zen, baina atzekalde hortan indartzu eta zur dabiltza Txipretarra. Zurigorria baino zurrago, hor Inigo Larraintzarrek utz egin baitu pasea ematerakoan. Hortxe dago Aixiotiz. Aixiotiz ibaloia kendu egin diote. Josu Urrutia. Garitano. Garitanoren pasea Zigandarentzat. Iritsiko da Ziganda. Hortxe da, baloia kontrolatu, baina ezin Kastanaz gainditu. Ziganda Garitanori eman dio. Garitanok Goikoetxeari. Goikoetxea erdirantzator. Oso ondo gainditu du Tolba. Alkizaren utza. Hau ere, golaukera nabarmena zen. Ez dago barkatzerik, nik usten ez dala barkatzerik olako aukerak. Badu denbora eukiko ditu berriro ere, baina sartu egin behar da lehen bailen bat, pixkat taldea lasaitzeko eta zaletua bat izbatez urdurik irintzeko. Hortxe duzu, Alkiza bakarri zegoen. Eta begira, zein gaizki jaurti duen. Baina urduritasuna da, orain zurigorriengan eragina duena. Eta oiu hoiek, Sporting sartutako bigarren golari dagozkionak izango dira. Baina futbolzaleek askoz poza handiago hartuko lukete hemen Atletikek 3. sartuko balu. Nik uste etorriko da 3. Eta gainea, ondikan beste ordu lortu badagoela, eta gero ez balimada sartzen ere, badola beste ordu erdi bat gola egiteko. Suantzezek egin duen errematea oso zaila, Alkiza zeukan aurrean, behar bada baloia emateko. Bai, asko hobeto izango zuen aurrekoari uste baloi hori, oso postura zailan zegoen. Baina hori ikusten da, iristen nahi dela leku guztitatik, eskubitik, eskerretik, aukera badaudela, eta aukera horiek sartu egin behar dela, hori falta zaio momentetan Atletiki. Bigarren aldaketa egingo du. Horrela da, bigarren aldaketa egingo du Anortosus taldeak Melanarkitis, Basos Melanarkitis, zela iratuko du Andras Moskalisek, hain zuzen ere Maggi Tolbaren ordez, egitziarraren ordez. Beraz, atzelari bat edo Zelaierriko gizon bat gehiago aterako du aurrelari baten ordez. Emaitzari eustea da itxura baten Muskalisen asmoa, eta gero kontraso ematen zerbait lortzen badute, horren itxaropenez jokatu. Garitano, Josu Urrutia. Josu Urrutia Zigandari mandio, Zigandarea barruan da. Baloia Suantzezetat atera du. Honen erdiraketa buruz urrundu du Andreu. Alboko sakea. Azkar egin dute Zurigorria. Goikoetxea. Pasea Garitanorentzat. Garitanok ondo ikusi du bestaldean Larrazabal, baina pasea lehentxogo zelairatu den Melanarkitisek moztu du. Hortxe da Melanarkitis bera. Larrazabal behar bada bere burua lurrera bota du Txipretarrak, baina epaileak falta adierazi du behintzat. Ez zaukan beste aukerarik zer egiteko, eta hori provokatu du.
Bueno, Atletik horregan behar du, lasai etorriko da aukera, egin behar duna gehiago bilatu eta zabaldu, ezaten egira hori eskubitikan nahi zartzen, eskerretikan ere bai, baina zabaldu eta zuluak egiteko. Kastanasek atera du falta hau, Mendigurenen burura joan da baloia, golpe handia hartu du Mendigurenek, lurrean da etzan da, baina Ziganda jokaldia jarraitu egiten du, Zigandaren erdiraketa atezainaren eskuetara. Itxiegi, Zigandaren erdiraketa. Ez da begiratu ere ez du egin nuntzoren jokalariak, ez? Ia bat pasatu duenean erdiraketa egin dula. Piskate horre gehiago landu behar da dena, ez? Da azkeneko momentuaino iritsi da begiratu nundan lagunak. Hortxe da Mendiguren, zelaitik kanpo, lehenago Kastanasek falta atera duenean, baloikada indartu hartu du buruan, eta horregaitik gelditu da hor. Min hartuta. Larrazabal. Eta, begira, Larrazabale baloia harrapatu duenean, jokalari txipretar guztiak, bere inguruan zeduena behintzat, atzerantz abiatu dira. Bai, dena, hauek atzean golik ez egitea, eta penaltita iristen diran, ez? Aukera Zigandarentzat, Estio Estabruk errematatzen utzi, baloia Jaralambusek dauka orain, Jaralambusek ezin du hortik irten, baina alboko sakea bere aldekoa izan dadin, alegin guztiak egingo ditu, eta denpora pixka bat alperrik galdu bide batez. Azkenean, lortu du bere helburua, eta alboko sakea, kornerreko banderaren ondotik, Anortzazizikoek egin beharko dute. Zigandarik kendu dien baloia atzelariak oso ondo kendu dio, ikusi du zer egitea zijoan, eta ziur hor, baloia pasatzea alimada azkenean penalti izaten da arrisko handiekin jokatzen du, baina bueno, hori inbiarra da. Andre Garitano. Baloia Josu Urrutiari eman dio. Josu Urrutiak Suantzesi. Hortxe da Suantzezen erdirak eta ez da txarra, ezi Mendiguren iritsi Garitano bai, autopasea ez da ona izan, hortxe da Garitano, kornerra. Nahia eta ezina, zurigorrien artean, aukera paregabeak izan dituzte. Bai lehen izatien eta bai bigarrenean ere, Anortzazizekoak euren zelai atalean sartuta daude, eta arean esango nukenik, baina ez dago golik, eta orain Mendigurenek errematatu duen moduan errematatu eskero, ez dire iritsi ere egin. Eta baina eta berriz erlojuari begira, Jabo irureta oso urduri ikusten dut Atletik kontrolatzailean. Partidu amaitzeko, orduan da ordein, baina zartxoa gutxiago, o 12 minutu oraindik. Bai, baina esan behar da 12 minutu hau daudela, eta gero gainetik ez bali daude golik egiten, beste ordu erdi bat dagoela. Nik uste ez dala urdurik ipini behar jendea. Nik uste ez dala prorrogarea aiatu, luzapenarea aiatuko, ez? Egon gola gole mat. Baina alata ez bali izaten gol hori, luzapena dagoela, beste ordu erdi bat dagoela. Nik uste dut lasai onge hartu dira. Andrinuari falta dirazi dio oraingo honetan. Epaileak Nikolitzekin batera egin du salto, baina dirudienez Atletiken kapitainak bultzakada eman dio Nikolic serbiarrari. Ripodaz Atletikeko jokalariei oiuka. Eta begira zer nolako jaurtiketa egin duten orain txipretarrek. Gutxien uste izaten da moduan burutzen dituzte hauek jokaldiak eta zur egonezik edozi momentutan iritsi daiteke susto. Goikotxea. Goikotxeak pase ematerako nutze egin du, Andrinoaren gana iritsi da baloia, Inigo Larraintzar, Larrazabalek Garitano hori eman dio, Garitano Andrinuari, hor Goikotxea dago, edozin gauzotarako tokia du, Goikotxearen erdiak eta ez da Suantzez iritsi, Andrinua, Josu Urrutia, Goikotxeak Andrinuari, Garitano ondo, naiz eta justu ibili, Larrazabalen erdiak eta atezaina doa baloiaren bila eta harrapatu ere egin du. Hain ikusi ditu bi erdirak eta ona batiz bat goiko kinduna lehen, ez dala itxi Suantzez gutxigatikan. Eta atezainak itxura baten min hartu duelako baloiak kanpora bota du zuzenean.
Ez dakigu. Jokaldi horretan behar bada hartuko zuen min, zaintiraturen bat edo golperen bat. Ez dakit. Edozein modutan baloia harrapatuta gero, berehala, zuzenean kanpora atera du eta lurrean etzan da. Dena denbora galtzeko da, ikusten dute bi gutxiokin gora botata ez dutela zer egiten. Denbora galdu, gero Atletikek behai emango dio baloia berriro. Nik usten dut horregatik izan dela hori. Deportibo ere kanporaketa berdindu du. 36. minutuan Bebetok falta jaurtiketa baten bidez gola sartu bai du. Beraz, banako berdinketa kanporaketan eta oraindik minutu batzuk baditu Deportibok neurketa eta kanporaketa gainditzen. Alboko sakea kiroltasunez egin dute Atletikekoek. Atezaina berriro bere lekuan jarri da eta Irureta zutik berarentzat eta Atletikentzat asko dago jokoan gaurko partidu honetan. Garitanok Mendigureni. Mendigurenek Garitanori bueltatu nahi zion, ez dira elkarrekin ondo konpondu. Baloia Melanarkitis dauka, bere zelairantoa, Kastanaz Alkizarekin burrukan, berriro Kastanaz, pasea Pounasen izan da, Pounasen jaurtiketa, baina Andrinua gurutzatu dago. Josu Urrutiak Larraintzarekin jokatu du, Goikoetxea. Atletik esan behar bi gehiagokin dagoela, baina Josu Urrutia oso jokoan gutxi sartu dela, nik uste minuta dagoela, eta errenka, ez? Hori garbi ikusten da, lehengo baloian ezintzun besteari segi. Suantzezen jokaldi dotorea jaurtiketa kanpora. Hori guztia egin da jaurtiketa barrura botatzea, ezen erreza. Ez. Jokaldi hona egin du, hori behar du, nik usten dute askotan erdiraketan ikusi dugu ez da olako arriskuri sortu, egin behar duna banamanako jokaldia, aurreko atzelariaren bila joan behar du. Eta gero zuluak irikiko ditu. Leia hortan gainitu behar taldea. Nikos Panayotu ateko sake egiteko prest, baina bat ere presari gabe. Nikolitzek ezin baloia kontrolatu, Andre Garitanok bai, pasea Suantzezentzata, hortzedak etxoko mutila. Pasea Goikoetxeari eman dio, Goikoetxearen erdiraketa hor Kastanaz da nagusi. Andrinua, baloia atzerantz, Larraintzarri, Garitano, Josu Urrutia, Alkizak ez du baloia kontrolatu, Zurigorriak ere nekatuta daude eta bi jokalari gehiagoz egon arren. Hirugarren gola ez dela iristen ikusita, urduri daude. Garitano Mendigureni, honek atzerago, Larrazabalentzat. Larrazabalen Mendigureni berriro, erdiratu egin dezake, ez. Gainera ez da baloia kanpora irten. Baina gaizki urrundu dute hor. Lehenengo amintzat. Txipretarrek, Andrinoren gana iritsi da baloia. Josu Urrutiaren pasea indartzuegia Suantzezentzat. Andrino eta Nikolic ondo gainditu kapitainak. Aurrari Txipretarra, erdiraketa hori, berrirore gaizki, Goikoetxe. Ez dakit ba, luzapena ezote dugun ikusiko, gauzak nola doazen ikusita. Larrazabalek ikutu du buruz. Alkizak Josu Urrutiari eman dio baloia. Suantzez. Lan polita egiten ari da jokalari gazte hau, naiz eta azkenengo metroetan izan dituen aukerak ez aprobetxatu. Suantzez lurrera, horrez da faltarik epaiaren iritzez. Ez da pita, falta izan baditze ez duen pitatuko, ez? Hor gehiago jokatu behar da, ez? Ez da
itxita daude, zabaldu egin behar du jokoaz. Ez badina zabaltzen behaiek hor, area inguruan daude 8 jokalari sartuta eta oso zaila da zuloa bilatzea. Eta txaloak orain, lehen Pedro Marik aipaturiko Deportiboren gol horrentzat. Bat eta huts, Deportibo bat, Rosenborg huts. Eta Lisboako Sportingek bigarren gola lortu du. Lehenago esan dugu, 2-1 irabazten ari dela Sporting, baina kanpoan sartutako golek duten balio bikoitzari esker momentu honetan Real Madrid pasatuko litzateke. Alkizak ez du baloia kontrolatzerik izan, Larrazabal epai, Zurigorria jotak ari dira hor, Larrazabalen pasea ona Mendiguren entzat, hortxe da Mendiguren area barruan, ez dakizarra egin pasea atzerant, Alkizak eskuinez jaurti, eta baloia berriro kanpo. Hase aukerak alperrik galtzen ari diran Zurigorri. Bai, baloi guztietan hor inguruan duten baloi guztien aukera lortzen dituz eta aukera hori barrura sartu behar dira. Ez dago barkatzerik. Barkatuta gero azkenean emaitza bestaldera jotea, bestalderan alde. Oin ikusiko du jokaldia oso ondo, baina Bitor eskubiakin ondo jotzen du. Eta gainera, kontrolatu eta kolokatzeko astia ere izan du. Bai, ondo jaurti du, baina kanpora, ez? Andrinuak buruz ikutu du, Suantzese kontrolatu. Baloia Goikoetxearen zata. 52 minutu bete dira. Ander Garitano. Mendigurenek egin nahi zuena, azkenen irten zaio Mendiguren erdirak eta buruz. Urrundu du. Andreuk, Larrazabal iritsi zaio baloia. Minuturik gehienak anortosizi dagokion zelai atalean jokatzen ari dira eta Garitanoren jaurtiketa oso gora. Hortik egindako jaurtiketetan orain golen basartzea ez da batera erreza. Zaila da, askotan egiten dana da pixkat atzelaria ateatzen diran eta zulomat lortzen dan, ez? Nik uste dut bota egin behar dela, jaurtiketa egin ezkio arriskua dago gola egiteko. Nik uste dut ondo jaurti dula nahiz eta gora joan. Nikos Panaiotu izan da, ateko sakea egin duena. Goikoetxeak Josu Urrutiari eman dio, honek Alkizari. Eta oraingoan asmatzen duen Donostiarrak. Ziganda are hartzean lurrera, hor falta egon zitekeen, naiz eta Zigandak itxura baten jarraitzeko modua izan. Baloia ez da irten. Marrasaina bintzat ez du banderari jaso. Mendiguren entzat aukera, eta ez du askorik falta izan. Kastanasek bere atean baloia sartzeko. Kornerra aterako dute Zurigorriek. 53 minutu, 2-1 markagailuan. Lusapena iritsi baino lehen, kanporak eta erabakita utzi nahi dute Bilbotarra. Suantzesek azkar atera du, Goikoetxeari eman dio baloia. Goikoetxearen erdirak eta barrura. Eta Andrinuaren gola. Andrinuaren gola. Hortxe da, 53 minutuan. Goikoetxeak ondo erdiratu du, orain bai. Kurpila emanez eta Andrinuak barrura. Bai, oso ondo, erdirak eta onak ze esaten duen, ez? Da, jendarra Andrinua oso ondo, azkenean atzelari batek sartu izan du gola, ez? Aurrelaria dana fallatu dituzte, eta gol hori etorri da. Gaina momentu honean, jokalaria merezi du eta taldeak ere bai, ez? Nik ikusten dugu Txipriotako jokalari batek Marrasainari eman diola baloia. Esan ez, lehen kanpo atea dela eta ez dula, zera bere banda etxo jaso, ez? Nik uste Atletikin merezi duela emaitza. Eta zer nolako zeramena, Pedro Ameri hemen Zurigorrien aurkian denek ere salto egin dute, orain lasaiago partidua bukatzear dagoela, bere behatza lodia ere gorantza jartzen du Jabo Iruretak, seinale ona, partidua iaia amaituta, bi jokalari gutxiagoz anortoz iztaldea, eta hurrengo kanporaketan, egongo dela dirudi. Printzipioz behintzat, mirarinen bat beharko luke, talde txipretarrak noski. Erdirak eta txapelak entzeko moduko egin du oraingoan Goikoetxeak, eta Jenar Andrinuaren erremate ere ona. Berantz, atezainaren zat, harrapatzeko zailena den errematea. Falta orain Kastanasek egindakoa. Azkenean etortzen da, lana egin ezkeo, gauza gondo egin ezkeo, azkenean emaitza gaur daten dira. Nik usten dut,
oso presio nik usten dut oso gogorra izan dela emaitza hau lortzeko bi lesionatu edukitzea, baina bueno, emaitza hor dago, kanporaketa nik uste dut hor dagoela eta merezitako izan duela. Eta gaurko aleginak 45. minutu eta 7. segundua bete denunean, epaileak partidua amaitzutat ematea erabaki du. A ber, Pedro Mari. Bai, aurrera. Javier Ureta daukagu gurekin, Javier Ureta zorionak, azken momentura arte hor sufritzen ikusi zaitugu. Bai, sufritu dugu asko, gaur baino, aukera asko egin dutugu, baino, faltatu zaigu suerte pizka gehiago gole egitea. Lehenago, ailegatu behar zuen, baino, bueno, azken momentua egin dugu gola eta ondo. Bi jokalari